Ezagutzen duzu Donostiako kampuseko Larramendi eraikin berria? Hala da, funtzio askotako eraikin moderno honekin hazi egin gara, unibertsitateari instalazio eta ekipamendu berriak eskaintzeko. Ikus dezagun! Instalazio hauetan emango dute beren denboraren zati handi bat, fisioterapiako eta jarduera fisikoen eta kirolen zientzietako ikasleek. Eta ze iruditzen zaizue kirol kantxa? Hemen kampuseko ikasleek hainbat kirol egin ditzakete. Areto futbola, eskubaloia, saskibaloia. Larramendi eraikinak 13 ikasgela ditu. Hauxe da ikasgela horietako bat. Eta gainera, erabilera askotako gela bat ere badugu. Eta bukatzeko unibertsitate osoaren bihotza aurkeztu nahi dizuet. Jakintzaren, ikaskuntzaren eta ikerketaren erdigunea. Liburutegi berria. Ikasteko, taldean lan egiteko eta ikertzeko tokia. Zure potentzial guztia garatzeko tokia, nahi duzun pertsona izan zaitezen. Deustun gure ikaslei buruz esaten dugun bezala, gizartea eraldatzen duten pertsonak. Mundua eraldatzen duten pertsonak.